Grabatzen ari garen unean goizeko 12:10 gutxi diren honetan, gaur hasiko den buruz-buruko txapelketa nagusiko A-multzoko hirugarren jardunaldiko bi norgehiagoken analisia eta pronostikoak emango ditugu. Gogoratuko dugu lehenik eta behin sailkapena nola den A-multzoari dagokion jardunaldia izango da. Artola da lider bitik bi garaipenekin, Zabala eta Elordi garaipen banarekin dira, baina Zabala aurretik izango litzake tantoa beraxa dela eta punturi gabe da Ezkurdia, eta gainera honek oso zaildu sailgatzea, irabazita ere ezpailitzake bere esku egongo sailkapena. Eta lehen partida gaur jokatuko dute hain zuzen ere Iruñeko Labrit pilotalekuan, Artola eta Zabalaren arteko norgehiagoka horrekin. Partida irekia izango da, baina behar bada Iñaki Artola dagoen unea ikusita favoritoxeago hartu genezake alegiarra gaurko norgehiagoka honetan. Egia da, Zabalak partida ikeragarria jokatu zuela Joseba Ezkurdiaren aurka, gainetik pasazitzaiola ere esan daiteke Naiararra Arbizuarrari, baina Iñaki Artolak ere erakutsi du oso une honean, oso une gozoan dagoela, eta beraz Artola favorito irtengo delakoan nago. Hala eta guztiz ere, Zabalak ongi sakatzen badu eta Artola defentsan asko ibiltzen badu, aukera handiak izan ditzake norgehiagok aurrera ateratzeko, eta nik uste Ezkurdiaren aurka orain bi aste irabazi zuen norgehiagok aurre gainera konfiantza emango diola zalantzarik gabe. Artola gainera finalerdietan da, baina logikoa den moduan multzoko lehen postuan sailkatu nahiko du, eta noski sentsazio honekin iritsi hemendik bi astera hasiko diren finalerdi horietara. Artolak, aurreko kuadroetan ikusi dugu, tantoa amaitzeko erraztasun handiekin dabilela, beraz Zabalak hor aurreko joko horri uko egin beharko dio, eta aurrean jokatzen dionean behintzat behartu, defentsan aritzera behartu, bestela Artolak pilota asko luzatuko du eta Zabalak defentsan sufritu egin dezake. Beraz, lehen norgehiagoka honetan Iñaki Artola irtengo da favorito, eta bihar Bilboko Bizkaia pilotalekuan Elordi eta Ezkurdia izango dira nor baino nor gehiago. Elordik lehen partida oso ona jokatu zuen, etzetorren bolada gozoenetik, behar bada, binakako txapelketan ere garaiz geratu zen kanpoan, Javi Zabala zen egin batean favoritoaren aurka Gasteizen, baina txapeldunak bere prestigioa erakutsi zuen eta partida aurrera atera zuen, naiz eta azkenerako galanki sufritu behar izan zuen. Joseba Ezkurdia berriz ez dago bere unerik onenean, ez da gutxiagorik ere, bi norgehiagoketan bere mailatik oso baju ikusi dugu. Arbizuarra pilotari ia abiadurarik ezin emanez, defensan ere oso kamuts askotan gainera defensan aritu beharrean eta erasora pasatzeko zailtasun handiekin, eta faktore horiek guztiak kontuan hartuta Aitor Elordi hartu behar da biharko norgehiagoka honetarako favorito. Kolpez eta biziago dabil, sakatzen ere ongi ari da Maiabiarra, eta Ezkurdia berriz guztiz kontrakoa, kolpez ez dabil bat ere fresko, tantoak amaitzerako garaian ere ikeragarri kostatzen zaio, horrez gain aurrean aukera duenean erraztasun handiak eman ditu bi norgehiagoka hauetan, eta egia da astebete izan du behar bada hori guztia prozesatzeko, mirari handi bat behar du sailkatzeko, eta hain batean posible da presio gabe ez ateratze horrek bere bersio hobea atera al izatea. Hala ere Elordi biziago dabil, golpez gainera sentsazio onak utzi ditu, naiz eta Iñaki Artola gainetik pasazitzaio, baina Iñaki Artolak egin dituen bi partidak lekuz kanpo daudenak dira, erabat sekulakoak izan dira biak ala biak, eta alde horretatik Elordik bizitasun hori erakusten badu, nik uste partida aurrera aterako duela. Hauxe beraz, aste honetako norgehiagoken pronostikoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur!